ongi etorriak Cyborg Clip saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara, zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Cucurrucucucucu, paloma, cucurracaca, te quiero. Ai, zerriñoten, oitu ara, bermioti nator, bermioti de gau pasa. Ez du sartu barrura? Niño zozi sartun, laster izango da hori. Aragora? Bizo joan gora. Holan, debaldeko jatekoa, bazkarize, afarize denak. Porno. Porno. Txarrena, geroan argaldun gora, agur. Niri komunidu zat? Baina hori bebeitzuago tripez katzarra. Bueno, nik 3 hilabeteko dekoto niño. Zuko niño, zortzi laster izan bizu gumie, Bai, ekusitzen zut gero horren gabetan, Oizmendin. Oizmendin, bai. Piline. Bai. Ai. Kukurrukuku! Andria, etorri hona txakurrega! Etorri lasten! Ai! Paloma! Eta nongo zara, zelan da zuri izena ba? Niri Juan Cruz izango da, ez da? Baina norena itxibitzi zara zu? Josebana. Eso zara Josebana itxibitzi. Josebana, bakizu zuk. Nik ez doiak inolakorik. Ikusten txule guztiok Josebana itxibitzidekin nago, zuzenean, hemen, Oizmendi telebistarentzako. Juan Cruz galderatzu zuretzako? Uribarri. Juan Cruz Uribarri, Zein je zuretzako tokirik politzena, baina Gernikekoa herriko txikoa, Gernikeko tokirik politzena, zein je zuretzako? Hori taberna boltia, hori hausokoa eta horre. Ez dakiz ebe honek, taberna bueltan ibiliko zara. Eta aztenetan ze plaza boltia. Bueno, aztenetan plaza bueltia eta gero eraldatu egiten da. Eta gero, aste hartetik, gero ja igandera taberna bueltia. Eta galdera bat emitzut, Josebari botako zenioke zorion agurrak. Joseba, zorionak, nire eskutakoa, nire botako zenioke. Bai, Joseba, zorionak, ez da gizu urtiek, no txitxe txuzen, ez dakiz beha. Iguala, baina berarentzako zorionak bitora. Eta abestia izan behar da, bai edo bai izan behar dago, Emon, konfeti kolore. Joseba, zorionak, zuretzako, Emon, konfeti kolore, en plan rip rap, venga, va, oh yeah. Oh yeah, Joseba, zuretzako, oh yeah, rap. Ebeitu hemen beste rapera bat, kaixo. Hemen, Riko txiko zer zeu, Bat, bi, eta 3, eta duna gara eskutartekoak. Deser. Galderri da, zuri zena zein je? Fermina. Nola? Fermina. Eta norbaiteri botako zenizkioke zorion agurrak norentzako. Alaba edo bilobak, maite zaituzte, zuretzako abesti hau, zorionak. Norentzako? Ai, zorionak, gizonari. Gizonari izena bere izena zein je? Koldo. Bueno, a ber, eske hemen lana akumulatzen ari zaigu, Rojas. Ez, insuntza. Insuntza terrazari, Osa... Rojas esaten zidea. No? Zandu egin ardaba Rojas. Amigo, hemen beha, baina kamaratan truko guztizek izin izan, bazaztan ziren jentik, bakizu. A ber, lehenengo, honenengo rap, eta gero zure abestize, zure Rojas entzako di Juanak, bale? A ber, oh yeah! Beha, zuk Andri emizu, zuk esan bezu, oh yeah, Joseba, zuretzako, Emon, konfeti kolore, oh yeah, Joseba, zuretzako. Zuko konfeti kolore, zuretzako, Joseba, zuretzako, zorionak. Baina, zuk emizu, solo un. Bai, Joseba, zuretzako, zure aitxibitziren partez, konfeti kolore, Emon! Oraindik ametzetan ezin hobea izango da. La paperezko mundu bat datorkit garborora, egunkarizko hegazkina. Aio neska urdina,
astronauta kuadrilla, putzegin eta airera. La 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 la, munduan zehar bira, lurreratze garbia, goazen nau marrastera. Kurbiak dituzten bosko alaiuak, egunak argitzeko daten musuak. Baina zu, baina entzun, berdintasuna jainko den lekuan, gozerik gabeko hirugarren munduan. Baina zu, baina entzun. Sentitzeko hobe, konfeti kolore. Abestu azke, sentitzeko hobe, konfeti kolore. Oh yeah! Hemen gaude, zure izena? Fermina. Ferminarekin, eta Ferminak bere senarrarentzako, ze abesti jarriko diogu? Hemen deget bandera utxek. Efectivamente, txalo bero bat Ferminarentzako, txalo bero bat! Errigoitxikoak onenak! Bagizue, Ferminaren partez, bere senarrarentzako, rojarentzako? Erriken izinaz. Bueno, kerriken bai beha efectivamente, gure harimi errigoitxin dugu. Efectivamente. Ba, horregaitik gerrikakoak izan erreku, errigoitxikoa gara, bai, 3 gara. Zuri, eskerrik asko zuri. Hemen beste bat. Bai. Ez oz berbaitzen. Zeu deklarazio horik egiten. Egize. Eskerrik asko. Bai, ondo. Engo goa bestitxu betan onartien, engo gudan onartien abestitxu. Erosketak enbari diko zuez. Izuz erosketak, ja. Bota puñetazoa. Bakizue, aria joan zait, aspaldi joan zait. Joan zitzaidan aria aspaldi. Bai, tik-tak. Rojas entzako. Oh yeah, hemendik zuretzat, Rojas.
La cuadrilla de Joseba, la cuadrilla de Joseba, enfócales. La cuadrilla de Joseba, la cuadrilla de Joseba, la cuadrilla de... Hemen, paso peatones, paso de zebra, Bai, jandratzue, bilubarentzako, zorion agurrak, torri, zorion agurrak botateko. Ez, hemen bakarrik gelditu gara. Gernika Lumoko plazan, ja, ez dira goizoko 6-ak, ez dira 7-ak, ja badira 12 Ikusentzule guztiok 12 nazten ginela, bai, ja, pizkatxo bat berandu guaz, baina poliki, ara gure lagunak, gure dizkideak handitzugu argia optikakoak. Argia optika, ara guaz, hala, guazen! Bai, bazen, argiara, ea zer dinoten bertan barruan. Bai, por supuesto, Cortilandia, Cortilandia, ez, argia optika. Hemen dakagu, henne bada, zer modu zure izena? Ana. Eta zurea? Leire. Eta zurea? Ana. Eta zurea? Leire. Eta zurea? Ana. Eta zurea? Eta zurea? Zaibor. El gran Zaibor. Ez, berron bida, txantzetan ari nintzen. Bueno, Ana eta Leire hemen gaudu ba, plaza erdian, gaur goizeko 6-etatik ikusten duzu, bermean no jantzita, bermiotarra jantzita, handik etorri gara. Han izan dugu zaioa eta gainera gau pasain den etor. Imagina zelakoa. Beraz, nire galdera da. Zein jazuentzako Gernikako lekurik politxena? Polizena binazu? Bukatu zaizu denbora, zurea. Bai, Bukatu zaizu denbora, jazta. Urrengo galdera. Bai, holanda. Bai. Ez, brometan ari nintzen. Ez que ni txantxintzantean naiz, zure. Bai, zein da politena ba. Ia esango du pasilekoa? Venga. Paselekua? Bai, baina, gero, itxaron da gela. Paselekua da, Anarentzako eta Leirirentzako, Leire, esoz. Ez que, klar, hainbeste biderrezan da gero, bai, azkenen gelditzen da, Eta nongoak zarete zuek, ba? Aiangizkoa. Eta zu? Bermioko, Bermiotar da, jaingizko, zeko kontrastea rarua. Baina, eta zeite, zuriz jantzita, baina zuk ziru jauak zarete, edo dendiztek, edo hor zariak. Edo optikak, ez da? Eso, Bale, banik bazerru optika, argia, hemen, ez da? Bale. Txu. Bueno, eta orain ja serio jarriko naiz, badakizu lehengunean zure amak, eta gaur ere bai, Josefinak, zorion agurrak bidali dizula. Orduan, orain zuk berari bidali beharko zenizkioke, gutxienez. Venga, bat eta hiru? Haupa ama, plazan egon gazarain Gerniken ganera, beste egunien Bermion, eta ondo saldu, eta haupa. Eta binarentzako bestia. Bai. Eta maiz ateitziarrentzat baita? Ez. Zura amarentzako maiz ateitziarren? Eta nire amarentzat maiz ateitziarren pastela. Maite dut zuk laztantzea, dantzatzea, zure Espainia xurgatzea, zen esmaltea, baita
Ai, zelako beteka da, zelako. Hainbeste pastel janda gero. Eta, bueno, egia edo ez, niretzako. Eta gurneko... A ver, egia edo ez. Gureneko... Tarta Samarko zan, niretzako Gernikeko potentiena eta gozoena eta kristona da. Bidea gureneko... Publizitatea ezin da zen, baina, bueno, horretik, bai, horrela da, gauzak diren bezala. Eta hemen, ez bakarrik maizateitziaren pastela, besamela eta pastela entzun ondoren, ez bakarrik Laurak, ez hori zena, Eirek, barkatu, zori nagurrak botako itxu, baizik eta Anek ere bai, Anez, Anak, eta zein abesti jarriko zenioke eta nori? Ze abesti, Itziarren Maitea, eta nori nire semeari. Eta zein da, zure zeban zelan deitzen da? Jon. Eta Jonentzako txirrimirri eta txiribiton txutxupe! Mirri eta txiribiton mugi! Zen agiak zareten! Pelas, noiz iritsiko gara, hau usurrun dago. Hemen utxe bertan dagoela, guazen! Iruzurraren aurrean txutxupe, ez gara egongo isilik txutxupe, gezur guztien gainetik txutxupe, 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 txutxupe. Iruzurraren aurrean txutxupe, ez gara egongo isilik txutxupe, gezur guztien gainetik txutxupe, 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 txutxupe. Marro egin digutelako txutxupe, ez dugu berriro nahi txutxupe, behin eta berriz diogu txutxupe, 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 txutxupe. Iruzurraren aurrean txutxupe, ez gara egongo isilik txutxupe, gezur guztien gainetik txutxupe, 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 txutxupe. Kaskoan ondo sartuta, Txutxupe, esin antzizko hitza, txutxupe, lotxagabeen aurrean, txutxupe, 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 txutxupe. Iruzurraren aurrean txutxupe, ez gara egongo isilik txutxupe, gezur guztien gainetik txutxupe, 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 txutxupe. Txutxupe, txutxupe, txutxupe. Iruzurraren aurrean txutxupe, ez gara egongo isilik txutxupe, gezur guztien gainetik txutxupe, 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 txutxupe. Txutxupe, txutxupe, txutxupe. Iruzurraren aurrean txutxupe, ez gara egongo isilik txutxupe, gezur guztien gainetik txutxupe, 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 txutxupe. Iruzurraren aurrean txutxupe, ez gara egongo isilik txutxupe, gezur guztien gainetik txutxupe, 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 txutxupe. Gezur guztien gainetik txutxupe, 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 txutxupe. Txutxupe,
Bueno, hemen gaude, nire izekorekin zure izena zein je? Arantza. Arantza. Eta Arantza, galderatzu bet, zuretzako Gernika Lumoko zein zati, zein toki, zein leku da politxena, zure ustez? Lurgorri. Da dana, Dana. Dana oroar, dana generalien, baina Lurgorri beran, zonatxo beran, defendiduten dugu, Arregle joen politxota, politxo mindeu, Horrenteren, bai, oso politxo eta inaugurazio behin da. Da uregaz, da danagaz. Bueno, papostenaz. Eta Arantza, norbait zoriontzeko edo maite zaitxut esateko norbait badeuko zu, non hori botako zenizkioke zorion agurrak, non hori, espezialmente? Especialmente, Bai, non hori zorionduko zenuke? ez da zuen minolako serie. Bai, Ni danantzateko. danantzako bai, baina bat bereziki zorionak botako tzazuna. Nor da, jaio berri dana. Ander. Ander deitzen da. Bueno, Ander bilobarentzako, uste zu ondo dauela Kasianoren zorionak abestile jarriko txagu Anderreri? Bai. Venga, Ander, zuretzako zorionak zure izekoren partez, eta bai, Kasianoren zorionak abestia jarriko diogu. Haupa, zorionak, Ander! Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Berriro da urtek betetze da, aita mata senideak izorion txutzera, pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun lodeak zuretzako ekartzera, maitasun lodeak zuretzako ekartzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun lodeak zuretzako ekartzera, maitasun lodeak zuretzako ekartzera. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Gaur bezalaxe opa dizugu urtetik urtera, osasun onarekin bete azkarraitzeko aurrera, berriro ere pozak txoratzen etorriko gera, maitasun lodeak zuretzako ekartzera, maitasun lodeak zuretzako ekartzera. Berriro ere pozak txoratzen etorriko gera, maitasun lodeak zuretzako ekartzera, maitasun lodeak zuretzako ekartzera. Jesus, eta hori, edan barik, Bueno, bagoazen agurra esatera.
eskerrik asko, gustoko izan duzue, gaur ostirala izanik, bueno, ja neka egongo zarete, ume txikiak ja nekatuta, ja hainbeste ikasketa eta hainbeste ikastola, hainbeste eskola, nagusiak hainbeste lan eginik, ba, orain garrantzitsuena da deskantzatzea, bakizue, asteburu ona izatea. Baina lasai, datorren astean ere hemen izango gara eta Cyborg Clip saio berri honetan zorionak saltzan. Goizeko 8:30 aurrera, eguerdiko 12:30 aurrera, arratsaldeko 4:30 aurrera eta gaueko 8:30 aurrera. Zuk eta zure zenitartekoek zorion agurrak eta bideoklipak ikusi ditzazuen. Zorionak saltzan, norekin, nirekin, Cyborrekin, nun eta hemen, Oizmendi Telebistan, Cyborg Clip, astelenera arte!